Dakitzuen moduan, Arizmendi ikastola berrikuntzan sartuta du bete-betian. Berrikuntza pedagogikoaz hitz egiten dugu, berrikuntza arkitektonikoaz, eta hon, zeatik ez, berrikuntza sozialaz edo eraldaketa sozialaz. Eta horren barnean kokatzen dugu momentu honetan mundukideekin batera elkarlanian aurrera eraman nahi dugun proiektu hau. Helburua izango litzake herrialde desberdinetako errealitateak ulertu ahal izatea, hemengo eraldaketa sozialean beste leku batzuetako errealitateak ere txertatu ahal izateko. Horretarako, 2 urteko prozesu bat aurreikusten ari gean, erronka komunak zehaztuko dien Arizmendin eraldaketa sozialaren inguruan lanean dabilen edo zabiltzaten taldearen artean eta mundukidek Brasilen lan egiten duen eragileen artean. Ba hoxe, guzti honetarako gu elkarlanerako prest gauzela.